Bueno, guk apuntatuta dugun azken lasterketak, dia 2024 amaierakoak ziklokrosa, Bai, ondo gabitz? bai, azkenago izan zen, bai. Gainera, bueno, ikusi dugunen arabera, lau pagoz karrera ezin itxunak bukatu, ez da horraz izan, ez? Esango nauke horre ikusten da, emaitzetan, eta ikusten da, zehozeia hasi zinela horren nabari. Bai, bueno, lehenaldia izan dituela arazoak, izan zen Marinen zehazki, Espainiko kopa batean, zela Espainiko kopako bigarren proba. Aurreko asteburuan izan genuen Gijonen proba, eta gustora maitu nuen, egia esan, hiltera oso txar bat egin nuen, eta, bueno, azkenean nahiko gertu geratu nintzen puntuetatik, eta, bueno, posik emandako mailarekin. Eta joan ginen Marinera, eta gainera Marineko zirkuitoa, ez zait bat ere gustatzen. Eta, bueno, nengoen hain posik aurreko astetan izandako karrerekin, aukera bat eman diola zirkuitoari. Baina atera ginen, eta bigarren bueltan edo hasi nintzen bizkarreko lumbarretako min asko izaten, eta jaitsi bat izan nintzen bizikletatik, eta momentu horretan esaten nuen bizkarreko mina. Eta, karo, gero konturatu nintzen, ez zela bizkarreko mina asuntoa zela, indar falta hankan, eta orduan lumbarretatik glutetik tiratzen duzu, eta orduan mina ateratzen zen. Lehenengo sentsazio sintomak, karrera batean, lasterketan. Bai. Duela gutxi hitz egiten nuen Aritzar Berazekin dela Libelterekeko prestatzaile bat, eta hitz egiten genuen, bueno, Zirin Banarrega adibidez izan dutelako taldean kasu horrekin, eta deigarria dela sintomak azten direla ateratzen bat batean. Eta hori bat batean azten dira sintomak handiagotzen, eta, karo, arterian min hori datora horretik, baina ez dakigu zegatik hori geltatzen den. Bai, baina bat batean izan zen, bai. Eta gero, bueno, hasieran pentsatzen duzu, lumbalgia, edo bidaia luzea dela Galiziataino edo gainean nire ama fisio da, eta, bueno, pizkat lasaitzen saiatzen zen. Baina ja karrera batzuk pasazten eta ikusten hasi nintzenean dana berdin jarraitzen zuela. Eta, bueno, lagun bate justo bidali zidan Mirrek Navenen publikazio bat, dela Education Firsteko txirrendularia, gure adinikoa. Eta, piztu zitzaidan adri bat, ups, eta hasi nintzen begiratzen gauzak interneten eta esaten nuen, hau da. Baina, fijo, bai. Diagnosiaren lehenengo aztarnak edo, zeu? Bai, hasi nintzen begiratzen eta irakurtzen nuen gauza bakoitza, gehiago esaten zidan, hori nuela, bai. Ni esango nuke hasieratik ia argi nuela hori izan zitekela. Naia Imazek, nire lagunak bidali zidan publikazioaren momentutik. Bai. Eta, kontua zuk igual aurretik, ez, usainoaren adituek edo medikuek, bueno, ez da gitxe beste leku batea piratzen zuten, ez zoiela hortik, ez da gitxe, claro, ez zeukezun diagnostiko bat. Ez, ni itzegin nuen lehen medikoarekin izan zen Asturiaseko mediku bat, banikiela honen ebakuntza egiten zuela, eta bidali zidan proba batzuk egitea etzean, zela rodilloan igotzea edo kalean ere egin dezaken, eta aste apuntatzen ze sintomak dituen frekuentzia kardiakoa igotzen zen bitartean, eta hori 3 egunetan. Eta, aldea egotea egun baten artean eta beste testaren artean. Eta dana antzeko ateratzen bazen, izan zitekeen hau izatea. Eta behin hau bidalita medikoari izan zidan tinetoa la pinta. Goazen egitera, proba zehatzagoak, arteriografia kasunetan. Baina, karo, hau zen pribatutik, Galizian, eta ni ez daukat asegurua edo taldeko asegurua
hori kubritzen didan. Orduan nire amak esan zidan, bueno, saiatuko gara ea, osasun publikotik zehose aurkitzen dizuten. Eta hori izan zen, hasi nintzenean, hori osakidetzatik, osasun publikotik, soluzio bat bilatzen. Eta, bueno, zoritxarrez ez iraten soluziorik eman, eta erabaki genuen urrengo pausua izan zen, joatea Logroñora, esan ziatelako Espainian bazegoela beste mediku bat hau hasi dela tratatzen, eta ara joan ginen, eta bueno, lehen kontsultagia da pribatutik izan zela, baina gero lortu behar izan nuena izan zen, osakidetzatik Logroñora bidaltzea bigarren kontsulta baterako. Eta egia zen, badira tema burokratikoak eskutik eskapatzen zaizkigunak egia zen. Eta uda justo me hartu, udan izan zen, edo uda inguruan, orduan denbora pasa zen Logroñora bidali arte. Eta Logroñokoa, bueno, azkenean osasun publikoa da, badauzka bere gauza honak, baina ere asko itxaron behar da batzutan. Eta nila heldu zen puntu bat pasen urteko abenduan edo ja nengoela oso naskatuta egoerarekin, eta erabaki nuen Belgikako medikuekin hitz egitea eta ara joatea. Ireki nuen crowdfunding bat laguntza bilatzeko. Azkenean ikusita beste crowdfunding batzutan irekitzen dituztela eta komentatu nien gurasoi eta esan nien ez zait iruditzen txarto eskatzea dirua azkenean hau konpontzeko, ez dela kapritxo. Orduan, bueno, erabaki hori hartu eta 2 astetara edo nengoen Espainiako txapelketetan, Zigogroseko Espainiako txapelketetan goratzen naiz, eta batean ditu zidaten Logroñotik. Etorri urrengo astean probak egitera. Karo, momentu horretan izan zen, eta egiten dut orain. Kiago, dirua eskatu diot jendeari, jendeak dirua eman dit, dana bueltatu behar dut, orduan dana balantza baten jarri nuen, eta erabaki genuen aukera honena zela Logroñoko azkenean. Belgikakoan ez da jendeak dirua eman, diru asko zen, eta aukera hau izan da, uste genuen aukera honena zela. Aldorretatik eskerrak emateko edo, baten batei, edo norbaiti, edo... Bueno, orokorrean lagundu zidaten guztiei, oso eskertuta nago, bideoren batean igo dut ere, nahiz eta azkenean hori aurrera esatera, eskertzekoa da jendeak hori laguntza eskaintzea, eta, bueno, azkenean badago jendarekin harrituta geratzen zarela, ez duzula espero, eta, bueno, asko esaten dut jendeaz hori bai. Hor, bueno, aipatu duzu, momentu baten naskatuta, ez da hitz, lehenengoko posta nik ikusutena pixkat honen inguruan hitz egiten 2025ko irailean, aurreko urteko irailean, nolako izan zen aurreko urteko udazken eta negu parte hori aipatu duzu, gauza burokratiko asko, gogorra izan bida. Bai, egia zan oso gogorra zen, eta, bueno, ni gainera, egia da, pasaen denboraldian errepideko karretara ez nintzela presentatu, nesken karretara, azkenean niretzat gogorra zelako lagunak eta ikustea hor lehiatzen, eta zu hor ezin egotea, ez? Zigokrosean, bueno, badaukagu herrian talde bat, eta, bueno, txikiagoak dira kadeteak eta joaten nintzen laguntzera, baina, bueno, nire mailakoak zeudenen batez ere hasieran zaiatzen nintzen ez ikusten, horregatik oso zaila egiten zitzaidalako, pentsatzean ni hor egonen nintzela, eta arazonengatik eta oraindik diagnostiko gabe gainera, soluzio bat gabe, hor egotea ikusten. Psikologikoki orduan urte txarra, aurreko urtekua.
Bai, nahiko txarra, bai. Orain ja pasata dagoela, eta bueno, ja behin ebakuntza egin didatela, eta beste begi batzuekin ikusten dut dana, baina egia esan urte nahiko gogorra izan zela. Egin ditut beste gauza batzuk, eta honek ere aukerak eman dizkit, bueno, pizka bat librago izateko, ez? Edo nahi dituen gauzak egiteko, baina, bueno, ni argi daukate kompetiziora bueltatu nahi dudala, orduan, gogorra egiten da bai. Hor argisa, nos, esango zenuke, hasi zaela pixkat, ez? Ikusten ebakuntzaren ondoren, behin diagnostikoa eukitza, no se hasi ikusten, bueno, tunel honek ukideik bukaera bat. Bueno, ja diagnostikoarekin pausu handi bat izan zen. Azkenean, behitu, irakurri nuen behin Sirin Van Rooyen elkarrizketa bat, eta esaten zuen, diagnostikatu ziotenean arazo hau, sentitu zela, bueno, no estoy loca. Osea, arrazoia nuen zerbait gaizki zegoela, eta eske holan izan zen. Osea, ez da oso ondo ulertzen, baina lasai geratzen zara, arazo hau duzula. Bestela, hau ez balitzateke aterako, ze bide hartzen duzun orain arazo hori konpontzeko. Orduan, hori oso lasai geratu nintzen, eta, bueno, gero ere diagnostiko eta bakuntzaren artean ere pasadira hilabete batzuk, eta egon dira momentu batzuk, Aberri izten dan. Bai, eta berriro naskatzen zarela, o pizkat egoista izaten zarela ere, ¿por qué no me llaman a mí y llaman a otro? Baina, bueno, ja deitu zidatenan ebakuntza egiteko, ja izan zen lasaituzun bat, agian etzan urduriago zeuden ni baino, baina nengoen super lasai bakarritzat nahi. Horren baten jarriz gero egun pozgarriena eta hola jarraian, pozgarriena diagnostiko eguna, ebakuntzaren deiaren eguna, ebakuntza eguna bera? Agian, bueno, ebakuntzarena ja bueltatu nintzenean logelara ja, plantara, dana ondatera zela esan zidatela, eta superposi bai. Eta gainera, arratzalde osoa pasan nuen super ondo, gezurra zirudien egon nintzela goiz oso kirofanon sartuta, esaten zuten bai. Bueno, duela 3 aste, hilabete inguru. Bihar justu 4 aste ingo ditu bai. 4 aste, ebakuntzatik ondo atera esan. Bueno, honekin zer, arteria iliakoko arazoa konponduta moduan izango zen, zer aukera dituzu hemendik aurrera? Bai, bueno, berez arazoa konponduta dago arteria horretan, baina orain kontu handia izan behar dugu errekuperazioarekin, azkenean arteria dagoelako oraindik, bueno, oso ez dago eginda azkenean, garbitu diate guztiz barrutik, eta orduan ezin duzu egin kirola asko oraindik, bestela egongo delako inflamazio bat hor barruan, eta etor daitekelako berriz endofibrosia eta holako gauzak. Orduan, bueno, lasai hartzeko momentua, baina, bueno, ja bihartik aurrera suposatzen da zin daitekela pizkanaka enrodilloan igotzen, eta, bueno, oraintze bertan eman daiteken pausu bakoitza garaipen bat da, azkenean, bai. Nostik, bizikleta ikutu gabe? Bueno, ebakuntza izan nuen aste arte batean, bai, egandetik, aurreko egandetik, bai. Piskat, ibiltza zinen bizikletan, ez? Bai, fuerte ez, baina... Ni jarraitu dute bizikletan ibiltzen, eta pasaren uda guztian eta bizikletan, bai. Hori... Gomendioz edo... Ez nahi nolako, bai. Bueno, gomendioz esaten dizute, suabe joateko ez heltzeko sintomoetara, baina, bueno... Aldapagora... Zerekurik ez dagoela, eta, bueno, pixkat oinartekoa ikusitza, oraindik bide bat gelditzen da, segurazki lehiatzea gure oso, segurazki hau lehia hori nahindik ez, faltagako
pixkat igual politena dela entrenatzea eta esfortzuak egiten astea berriro, eta baina prozesu honetatik zer ikasi oso, zerekin gelditzen za? Jo, nik uste dut honek ekarriko dela askoz gehiago baloratzea ateralizatea entrenatzera, edo egotea irtera batean dortzal batekin jarrita, edo adibidez euria egiten duen egun batean, hay que entrenar, pues hay que entrenar, eta orain aldu dela, ez dut arazorik izango. Orduan uste dut aldo horretatik oso ondo etorriko zaidala. Eta egia da, lehen nituen arazoak edo uste nituen arazoak seguru nik orain ez ditu dela aintzartu ikusiko. Eta asko hobeto eramango ditu dela, bai. Eta igarotako igarota, ez esango zenuke, txirrindularitzak kendu emun intzula gehiago. Eman, bai, sin duda. Bai, lagunak, lekuak ezagutzea azkenean, asko gustatzen zaite hortik errutak egitea eta joatea beste leku batzuetara ezagutzea bizikiletarekin, eta ni esango nuke, eman diala gehiago, bai. Eta ezingo bazina bueltatu inoiz be konpetizio da be bai? Egongo nintzen mundu honetan sartuta modu baten edo bestean. Entrenatzaile edo? Bai, ni argi daukat. Hori argi daukat, bai. Baina uste titularra hori zen dela, esan dezunean, nahi dezula bueltatu, nahi dezula, oso garbi esan dezu, eta... Bai.